Kaixo, ongi etorri, Iban Ezkerra lanbide ikastolara. Gaurkoan, sobren libre euskaraz 2.0 jardunaldietan parte hartutako ikasleen artean, tableta zozketatuko du. Aldez aurretik, eskerrak eman behar ditugu jardunaldietan parte hartu duzuen ikasle zein irakasle guztioi. Eta DVD-a erabiltzea espero du. Zozketa nola egingo dugun, azalduko dizuet era labur batean. Ikastetxe bakoitzari zenbaki bat esleitu diogu zerrenda batean. Bertan, ikastetxe bakoitzaren ikasle kopurua ere agertzen da. Era berean, ikasle bakoitzak ere zenbaki bat du. Zozketa egiteko, ze programazio lenguaian idatzitako programa bat erabiliko dugu, zorizko zenbakiak lortzearen. Lehen da bizi ikastetxearena eta gero ikaslearena. Suerte guztioi! Atera dezagun ikastetxeari dagokion zenbakia. Horretarako bat sakatuko du. Programak zenbat ikastetxe dauden galdetzen du. Aurten, guztira 32 ikastetxe parte hartu dutenez, 32 idatziko du. Enter sakatu bezain laster, programak zorizko zenbaki bat aterako digu, batetik 32. Ikastetxe irabazlea, bira. Gero ikusiko dugu ikastetxean orden, pizkat misterioa mantentzea. Ikasleari dagokion zenbakia lortzearen, bi sakatuko dugu. Programak ikastetxe aurreko ikastetxe horretan zenbat ikasle dauden galdetzen du. Zerrenda begiratuz, ikastetxe horretan 79 ikasle daudela ikus daiteke. 79 sartu bezain laster, programak beste zorizko zenbaki bat aterako digu, batetik 79. Bueno, ikasle irabazlea 42 zenbakiduna da. Beraz, labur bilduz, ikastetxe irabazlea 2 da eta ikasle irabazlea 42 da. Ikus dezagun nortzu diren. Ikastetxea 2 zenbakiduna Aizerrota institutoa da. Eta ikaslea 42. Maria Larrazabal Colina. Soriona Maria, zurekin harremanetan jarriko gara, lehen baile zure tableta jasotzera etor zaitezen. Eskerrik asko denoi, ondi beli eta urrengo arte. Zerrenda hartuz, bigarren zenbakidun ikastetxea Aizerrota institutoa da. Eta Aizerrota institutoko datuak hartuta 42 ikasleduna Maria Larrazabal Colina da. Soriona Maria. Zurekin harremanetan jarriko gara, lehen baile zure tableta jasotzera etor zaitezen. Eskerrik asko guztioi, ondo ibili eta hurrengora arte.